Erakunde pribaua, eta bai publikoak, Mikel esango bezala, oso kuidado oso izan behar dugu personal datu. Oso oso kuidado oso bat. Eta hemen gertatu dena oain da gauza bat oso larria. Porque baina abiatzea, oaso genetikan, karta bat, informazio bat eskauaz nire goera personalaz, udaletik anpasatzea informazio hori, eta oaso genetikan bihatzen da idatzi bat, zuen eskutan dona, esan azemateko zuara dukaten, eta azemateko retentzioa inberdan nire nominan. Vale. Hain zuzen, karta hori unen idatzea gezke hispano aztiarte hogei, eta karta hori aztiarte hogeian bertan, bildu eskutan dago. Ez dakiz, ebidetatik, baina bildu eskutan dago. Eta inor ez da kezkatzen, inor ez da kezkatzen, nola hartzen duan dokumento pribatu batek, persona bat biafektatzi joena, eta denboa gozuan judizial garaia kenduta pribatua dana, kanpo batea, zabaldu, eta feriko muñekoa bizona ni maina jatzi. Baina, bueno, hor dago. Unduan, tema horrekin, ez dakit konstiente zeaten, baina jarri dezue, udalan sinesgarritasuna kolokan, langilean sinesgarritasuna kolokan. Porque neria, al fin y al cabo personala da, pasoko era batea bestea, baina hemen barruan sortu den dirua, eta eosein zestu harrek, konstiente izan behar duen bere datua, ez daukela seguridadek aldartu dian. Da oso grabia da. Eta nik alkatu bezala, hori hemen mainainia jartzen egin. Hemen barruan, don, itxura batean, seguridade falta, dato personalakin. Porque nik diar bate bat entzia auto bale badakat, badakat filtrazia dato bat. Eta orduan, gu, tema hori handia ikusten, nola dan, eta hartu goia, bere momentua konsideratzean. Beraz, iruditzezat, kasu honetan, ikuskuntu honetatik bildu herriai eta udalei oso zerbizioa eskasi dira. Hemen zer gertatu da, ni nintzen autonomoa baina arte, eta ni nintzen ordaintzen haziendaik erabatea. Hoi zer gertatzea, hoi naiz persona bat nomina batekin. Hazin da detektatzen nien, nomina bat duela, zeitio. Ara heldu, kobro segundu aseguratzeko, normala da bezala. Nik zein den, nik hazin da izkau diot beste modu batean, batzeko aukera, haziendako nartu du, da nomina, gibirantua betu da, eta punto. Hemen, esan da bezala, zorran origena fraudulentua dela, ez dago esprobarik, ez dago dokumentorik, eta gainea alegatzean zor hori bere momentuan likidatu da. Eta hoain don zorra da, neria, personala, pago batzuk atzeuta daudenak, eta patzen egitzenak, eta patzen segikotenak, ez dago bestarren maiek da. Orduan, ez dago beste ikan ezer. Beste guztia da inventatzea, nahi da guztia inventatzea. Neuriak hartuko ditugu, ondoriak izango ditu, ez dakizeko, zorina izan, izango bat. Olako gauzak esaten gianean, mezulariak kriminalizatzen nahi geha. Publikotasuna. Hau da, erritarrek ausabotzu jakituko eskulierik ez daukate. Dokumentuak, dokumento publikoiek, behin sarrera manda, registratuta den dokumento publikoiek, zergaitik ez dute egiten eskutan egon behar. Osa, horiek zehati eskutatu behar biha. Ez da dago. Zehene, gauza asko publikatzen biha. Akta batzuk ere publikatzen biha. Komunikabidea batzuk, akta horiek ontzat eman abertik publikatzen biha. Hau da, gaur, pleno ontako akta, urrengo plenoan, hau bat ez onartu arte, akta horrek ez dukizia bat esunik. Baina hori botatzen dira, hori berez, ez? Hori iregatzen horretzak egin. Baina kontua da, karo, hor duz zer da, informazio sensibilia daukaten akta batzuk ezin dira. Ez. Utsia dukaz nik nahi bezitzen. Ez, baina desbiatzen. Ez, guztiko bizonez, nik utsitea dago, postxo. Gero da, hor duz, karo, irutzen zaigu, azalpen guztiak betan, azentua jarraia galeko batean, eta beste batean daula, gure ustez. Eta, karo, kopuruak ikusita nik ez nun nahi detaletan sartzea. Habe, gu, bagatikun honen jatorria nun da honen. Eta, karo, bere garanean gaina, eta bere garaneko jarrodera ekonomikotara jota, bagatikun ze ondorio izan ziren da. Ez genuen nahi kolako detaletan sartzea, baina bagatikun aktibidea ekonomikoa duruzen zan azpigitura guzti bat ere, ogasunak itxi egin zula. Eta, karo, horrek esan nahi du, kokuru batetik, eta ondasun bat dira, eta gero, ikusten degunia ze zifratan itzeiten egin, habe, hau egia, zifra oso hau bideak, gure ustez. Ez dira esu mozko zifra. Eta egia esan, hau, eta hona behin gutxi bat bere dena ipatu, gine zilek egon dira. Eta aldaketak egon dira. Eta gure ustez, eta hori gana, egia ez dut kontua da,
hau demokrazia serio baten, sistema politiko serio baten, gertatu orduko dimititzeko adineko arrazoia da. Guzti honekin, berri zer epikatu. Nire dati, personalki, kate bat egiten da. Personalki, horre eta ditzen da. Baina, erantzukizuna da, arazo hau eduki duen arena. Eta ardura publiko eukitzeak hori eskatzen du. Ardura publiko eukitzeak hori eskatzen du. Eta lehenak, gure harridura da, jakinda nik zer daukaten, ni ez naiz horako ardura badea aurkezten. Eta, klaro, orduan, pixkat, gure harridura ere hori da. Esan nahi dena, hau leku eskotan, gertatu da, antzuko gauza gertatu izan dira, eta emaitzen beste bat izan da. Orduan, bueno, eskari egin dugu, eta, bueno, bat dugu, eskari hori izan da, dira erri egingo, eta gero bestia, da, bueno, harri gara ja izan da bekare guretzak, nahi buru, inolako azalpenik ez eman izan. Ez daigu, aldarri gezulare, inolako azalpenik ez eman izan, abiskat, bat dugu izan, baina, bueno, ez da gure kontu.